Ikasturte honetan, DBH-ko ikasleak Steam Motive proiektuan hartu dute parte. Proiektu hau hainbat entitate garatzen dute. Hasteko, Mondragoi Unibertsitateko ikastalde batek, Bicomtech Zentro Teknologikoak, ikaslanek eta amaitzeko Zumaiena ikastetxeak. Baina zer da STEM proiektu bat? Bueno, STEM proiektu bat, zientzia, teknologia, matematika eta ingenieritza disziplinak uztartzen dituen hezkuntza eredu bat da. STEM alfabetizazioak, aipatutako arlo hauen mugak ezabatu nahi ditu, eta kompetentzietan oinarritutako disziplina arteko eredu bat planteatzen du. Eredu honek ikasleak jartzen ditu arazo egoera erreal baten aurrean. Eta, bueno, ikasleak arazo hauei irtenbide bat eman behar die. Irtenbidea emateko, disziplina ezberdinetako jakintza eta ideia eta kontzeptuak erabili behar dituzte, baina baita STEM arloko ezagutza eta erabilpenak eskatzen dituen erronkak ebatzi. Hau guztia, metodologia edo ikasketa aktiboa bultzatzen duen metodologia batekin egiten dute. Ikaslea erdigunean jartzen da, eta arloko kompetentziaz gain, zeharkako kompetentziak eta bizitzarako kompetentziak garatzea ahalbidetzen die. Landu dugun arazo egoera ondorengoa da. Deforestazioaren ondorioz basoen desagerpena gertatzen ari da etengabe. Honek lur planetaren ekosisteman, atmosferan eta paisaian ondorio larriak ekartzen ditu. Kalte horiek arintzeko eta deforestazioa ekiditeko hainbat bide aztertu dira. Horretarako lehendabizi basoen garrantzia aztertu genuen, klima aldaketa murrizteko prozesuetan. Ondoren, baso magikoko zuhaitzen adina aztertu genuen, grafikoak, neurketak erabiliz. Gure jarrerak aztertzeko papela eta zuhaitzaren erlazioa landu dugu paper birziklatu bat egiten amaituz. Azkenik, informazio guztian oinarrituta manifestu bat idatzi dugu. Guzti hau, metodologia aktiboak landu dugu, gelan, laborategian, paper birziklatu baiten, baso magikoan, zuhaitzak neurtzen. Eta bueno, konturo gea, hau dena interesgarria dela, ze bizitza realeko arazuai irtenbidea bilatze dugu ikasgaietan ikasteen gauzakin. Eta bueno, konturo gea, zozertako ikaste dugu.